Dena hasi zen ostiral bateko gau batean. Kultura ondarea txapelketari buruz jakin genuen momentuan bagenikien parte hartuko genuela. Hurrengo egunean martxan jarri ginen. Lehenengo gauza ondo informatzea zen, eta horrela egin genuen. Hurrengo egunean jakin beharreko informazioa guztia bilatzen hasi ginen, eta lehenengo ideiak joan ziren ateratzen. Euskal selekzioa, euskal dantzak eta herri kirolak. Ez da kai. Bai, horrela da, astelenean ahal bezain pronto tutore baten bila joan ginen, eta ez zitzaigun asko kostatu egia esan da. Herri kirolen ideia pentsatu genuen, baina ez gintuen guztiz konbentzitu. Buruari bueltak ematen geundela, Euskal Etxeen gaia bururatu zitzaigun eta gaia erabaki bezain pronto lanean jarri ginen. Aste hori bukatu zenerako bageneukan informazio guztia eta bideoaren estruktura prest. Bakarrik Euskal Etxeekin kontaktatzea elkarrizketa egiteko, guztia grabatzea eta editatzea falta zitzaigun. Utzikai, hau ni kontatuko diet. Dena antolatuta izan da, lehenengo pausea Euskal Etxeekin kontaktatzea izan zen. Gure inguruko pertsona batzuekin hitz egin, gemil batzuk bidali eta dei batzuen ondoren bagenituen elkarrizketak prest. Grabatzen ere hasi ginen pizkanaka, denbora izateko, baina ustekabeko bat sortu zitzaigun. Logroñora joatea geneukan pentsatuta elkarrizketa bat egiteko Logroñoko Euskal Etxekoei, baina ez eguten jamailei erantzun eta aurkitu genuen zenbaki batera deitzera ere frogatu genuen, baina ez da ere. Ez genekien zer egin, baina ez genuen amore emango, eta Madrilera joatea erabaki genuen. Hauek bai erantzun zutela, eta beraiekin geratu eta gero, autobuseko txartelak erosi eta Madrilera joango ginen. Bitartean, lanean jarraitu genuen, audioak grabatzen, bideoak editatzen, kaleko galderak egiten. Lasai oinatz, nik jarraituko dut. Azkenean eguna iritsi zen, Madrilera gindoa zen. 4 ordu eta 15 minutuko bidaiaren ondoren azkenik ailegatu ginen. Gauzak utzi eta segidan Euskal Etxera joan ginen. Han Joakinek jaso gintuen. Oso gustura egon ginen, lekoa erakutsi zigun eta gauza asko kontatu zizkigun. Madrilen geudenez turismo pizka bat egiteko ere aprobetxatu genuen. Gasteizera bueltatu eta ia dena eginda zegoen. Madrileko Euskal Etxeko grabaketak editatu eta azken ukituak egin, eta lana bukatutzat emango genuen. Edozer baino lehen, bideoa ondo zegoelaz eta arazorik ez zegoela ziurtatu ginen, eta behin ziurtatuta aurkezteko momentua ailegatu zen. Honekin gure lana amaitutzat eman genuen.